Jota Maria dira Elatz eta herri ikastetxeko irakasleak, Irungo katea auzoko, katea bentaz edo Elatz eta edo, bueno, auzoko eskolako irakasleak. Elatz eta eskola normalkuntzan ere hasiera-hasieran egon zan, eta bai Mariak, bai Josetxo, hasiera-hasieratik aritu dira, bai normalkuntza lanetan, bai ikastetxeko zuzendaritzan. Eta haiek ere, hainbat sektoretako implikazioa zitzengo diguten, nola egin duten, edo zer egiten nahi dien hori bideratzeko, eta uste sektore horieko korrespaldin banago, irakasleak, ikasleak, langilez irakasleak eta beste batzuk. Eta, bueno, besteik gabe ja haiekin usten zaituztet. Maria hasiko da bixet. Josetxo. Ez neziko nahiz. Bueno, eguerdion. Bueno, laburki idazten dizuegu, zertan oinarritzen den edo zonolako hausnarketa guk bere momentuen egin genuen normalizazioaren bila prozesu honetan sartzeko, ez? Agian kokatzeko, zu jakitea, Irun nahiko herri erdalduna dela, nahiz eta esan ezagutza maila 125 dela, benetan erabilera 106 edo ez da iristen, beraz, guretzat nahiko herri erdalduna, ez? Eta alde horretatik ikusten genuen, eskolan egiten ez duguna, zail zamarra da momentuz, behintzat, hori eskolatik kanpo egitea, ez? Boni, esan ditu lehenengo gauza da, nik behintzat, eta historia honetan horrela sartzen zan, orain aldatu nahi dut. Nik horrelako mezuak, poliki eta gero, eta hori oso da, ni bihar ez dakiz gertatuko dan, ez nirekin eta ez besteekin. Ordu nik oraina aldatu nahi dut, eta oraina aldatu nahi dudanez, hemen nago. Eta suposatzen dut ere, zuek ere asmori izan duzue, oraina aldatzea. Eta suposatzen dut ere, oraina aldatzen nahi dela, nola bain dira ez dakizen bat urte, ez dakizen bat hizkuntza teknikaria zineten, eta gaur egun esan diatenez, 400 hizkuntza teknikari, hau da, 400 eskola historianetan sartuta daude. Hori ikusita esan dezakegu, hau, de puta madre dijo, ala, ez? Osondo dijo, 400 eskola hemen sartutak, eta hori, ez? Baina, behintzat gure egoera ez da hori. Gure egoera da, bai lortu dugula, duela urte asko lortu genuna, gela barruan euskaraz hitz egitea. Baina gelatik atera bezain pronto, normalian ikasleek gaztelaniaz egiten dute. Gainera, askotan ere irakasleen aurrean inolako lotza edo arazorik gabe egiten dute. Eta gainera ere, garai batean guk ikaslei esaten genien euskaraz, baina gero norbaitik esan zigun formula hori zarkituta zegoela, ez zuela esertarako balio, eta orduan hasi ginen aldatzen. Baina hasi ginen aldatzen jakin gabe oso ondo zer egin, zein den bere ordezko egokiena, ez? Espada euskara zen ezazu, zer egin dezakegu, ez? Orduan, nire ustez gaur egun, eta naiz eta 400 teknikari izan, baina nire gustatuko litzateke hau entzutea zuen klaustrotaz pentsatzea, nik uste dute eskola nahiko, relaz batean gaudela, ez? Relaz batean, hau da, eskola gero eta eskola gehienetan deredua nagusitzen ari da, gurasoentzat ere deredua eskola denez, umeek euskara ikasiko dute, eta zenbait irakaslentzat, hor dago ere. Nik ez dut ikusten benetan eskola guztietan hor jendea implikatuta euskara dala edo euskara agentia izanik momento guztietan, ez? Ordune hori ikusita, normalean guk klaustrari egiten genion galdera zan, ez? Euskara ikasi zertarako. Euskara baldin bada, jakiteko eta ikasketak jarraitzeko gero DBH-en eta institutuan eta euskaraz egiten, oso ondo dago. Baina, desde luego, helburua baldin bada euskaraz bizi ahal izateko, argita garbi dago oraindik asko dugula egiteko, ez? Eta orduan ikuspegi hortatik, saiatu ginen, beste eremuetan, haur hezkuntzan inbertsio dituriko programa horretan egiten dena edo, eskolan egiten, ez? Hau da, lehenengo ordutik, saiatu euskaraz bizitzen, eta horretarako, euskaraz bizi ahal izateko, baliabidea jartzen. Eta entzutzen, hori da gaur kontatuko izuguna, ez? Bai ikasleak, irakasleak, baita gurasoekin eta beste eragileekin, egiten ari garena. Horren hasiko da Maria, hori kontatzen? Bale, hasiko gara ikasleekin. Hor jarri ditu gauza asko, baina ez da
ez naiz hasiko aipatzen bakoitza, baizik eta garrantzitsuenak. Guk uste dugu eta gaur eta atzo hemen entzun dugunez, ikasleek askoz eragin gehiago dute ikasleengan gu baino, guk eragina dugu baino, beraiek gehiago ez. Orduan guretzat importantea da protagonismo ematea ikaslei. Horregatik, hizkuntza normalkuntza ikasleen batzordea osatzen dugu 5. eta 6. mailako ikasleekin, ez guztiekin, baizik eta batzuekin, eta bi helburu nagusikin, bat protagonismo ematea, eta bestea ekintzen artean guk azpimarratzen dugu handiak eta txikiak. Hori zer da? 3. zikloko ikasleak txikiekin aritzea. Nola konkretatzen da? Gela barruan sartuz eta hainbat ekintza burutu txikiekin, irakurtzera joatea, txokoetan jolastera, kanpoan ere, patioan jolastea beraiekin. Horrekin zer lortzen dugu? Afektibitate kutsu hori beraien artean sortzea. Harremana sortzen baute ez bakarri pasilloetan, baizik eta gelan beraiekin egoten eta patioetan jolasten, hor ari gara euskara eta afektibitatea pixka bat lotzen, ez? Eta erabilera, beraiek ikusten dute normalean nagusiek, badakizue 3. mailatik gora, hasten direla pasilloetan eta patioan daudenean, beraien artean normalean gazteleraz egiten, eta gelan lortzen dugu gu aurrean gaudelako, baina gero ja ez. Orduan, ohitzen ari dira txikiak ere entzuten gazteleraz. Beraz, beraien gana joaten badira, gela barruan edo patioan jolastera txikiekin, txipori edo ikusteko modu hori aldatzen doa pixkanaka. Eta beraiek, handiek, protagonistak izatean, erabiltzeko ohitura, pixkanaka sortzen dugu ere bai. Hori antolatzeko kurtso hasieran elkartzen dira tutoreak, txikien tutoreak eta 3. zikloko tutoreak antolatzeko eta erabakitzeko ze saioetan eta bar. Gero irakasleak. Irakasleen artean gauza asko dugu egiteko, ez? Inigoren hitzaldian entzun duguna entzun ondoren bi idei jaso ditut nik. Euskaraz gozatu behar dutela, ez? Gu ari gara aurrak formatzen, matematika euskaraz ematen, ingurune euskaraz ematen, baina sentimiduak azaltzeko ez ditugu hainbeste formatzen. Orduan, zer egin behar dugu? Horretarako ez gara zentratu behar bakarri matematikan eta baizik eta metodologia aldetik gauza horiek ere landu behar dira, zen erdalduna diren aurrek ez dute hori etzetik, orduan, negar egiteko, haserre adirazteko, ondo sentitzen direla adirazteko, ez dute tresna behar dituzten tresna nahikorik, ez? Orduan eskolak eman behar die, eta horretan guk zeregin eta lan handia dugu horretan, ez? Euskaraz gozatzeko ikasi behar dute eta ezagutza hori eskolan eman behar zaie. Gero aipatu dugu ere bai, gozatzeko ekintza atseginekin lortzen dela gehiago, ez? Eta denok gelditu gara, kanpoan egiten dira. Eta barruan ez dira hain atseginak, antolatzen ditugu batzuk, baina gela barruan ez dira hain atseginak. Baina, klaro, ez dugu ahaztu behar, irakaslea garela, eta Albertok lehen esan du, ordu asko ematen dituztela gurekin, oso importantea garela beraientzat. Oraindikan, bailen hezkuntzan zein DBatzen figura bat gara, eta gure harremanak bizitzen dituzte, eta gu norbait gara beraientzat, eta guk ematen duguna oso importantea da, eta hori buruan sartu behar dugu. Ezin dugu ahaztu eta bakarrik ezan batzegina izateko kanpoan. Kanpoan batzegina izango da euskara, erabilera, baina barruan ere ordu asko ematen dituzte gurekin, eta gure lana haize berriak, arnaz berriak eta indar berriak hartu behar ditugu, eta jardunaldi hauetan ikuste dut mezua hortik etorri da, ez? Eta aurten oso pozik gaude guztio, honik komentatzen duanean, iaz nahiko etekin gutxiago atera genuen, eta aurten errealagoa edo gertuago eta indar berriekin ni somatzen dut ari garela ateratzen pizkanaka. Gero, irakasleen aldetik ere hemen agertzen dena, ez? Gauza askotan ibiltzen gara eta metodologia garrantzia handia dauka, gu gauza batetaz ohartu gara. Esaten dugu hitz egin behar dutela aurrek, ez? Baina gela barruan gu gara protagonista, guk hitz egiten dugu. Eta ikasle bakoitzak egunean zehar zenbat minutu dauka, biderkatzen badugu, bakoitzari ematen diogun denbora oso gutxi da, ez? Orduan, horretaz konturatu ginenez, pentsatu zerbait egin behar dugu, pixkat emateko eta ziurtatzeko bakoitzak aukera duela hitz egiteko.
Eta, bueno, hori gauzatzeko bi gauza gehien bat jarri genituen martzan. Bada, programatzerakoan kontutan izan behar duela irakasle bakoitzak matematika ematen ari denean edo soinketa edo zientziak hizkuntza ere ari dela lantzen. Orduan, metodologia aldetik bilatu behar direla tresnak, non ikasle bakoitzak ziurtatzen dugu minimo bat ematen diogula. Orduan, grabazioak egiten edo azalpenak PowerPointen bikoteka eginez, hor ziurtatzen duzu noizbenka hartzen duela pertsona horrek, ez? Bilatu behar dira orduan horrelako estrategiak ziurtatzeko ikasle bakoitzari ematen diogula aukera hitz egiteko. Eta gero beste bat azpimarratu duguna da mintzalaguna figura. Ildo beretik pentsatu dugu denbora gehiago emateko talde txikiak eginez lortzen dugula eta nola. Mintzalaguna da astean zehar ziurtatzen dugu gela bakoitzean izaten dela saio bat non bi heldu daude. Irakaslea, momentu horretan hizkuntza, euskara ematen duen irakaslea, gehi beste irakasle bat normalean. Zer lortzen dugu horrekin? Lehenengo, bi helduen arteko elkarrizketa bizitzen dutela, erregistro hori ematen diegula, eredu hori izaten dute normalean izaten ez dutena, zen beti daude ikasle taldea eta irakasle bat, baina gure hizkuntza, gure artekoa ez dute bizitzen oso gutxitan, pasilloetan edo ekintza berezietan, baino ez gela barruan, ez? Orduan, hori alde batetik, bi helduen erregistroa eskaintzea, eta beste aldetikan denbora gehiago matea, zen bi heldu baldin badaude, eta txokoetan gauza ezberdinak aritzen baldin badira, talde txikietan daude, eta orduan hitz egiteko bakoitzak duen aukera, duplikatzen da, ez? Orduan, hori azpimarratzeko. Mintzalaguna dela hori asko kostatzen zaigu, ez zaigu bat ere gustatzen gure ondoan beste irakasle bat edo beste heldu bat eukitzea, ez? Orduan hasieran, jendea zergatik ez dakiz zer, eta oso ondo azaldu behar duzu, eta oso ondo programatu behar duzu. Bestela askotan beste irakasle bat sartzen da, eta hau egingo dugu, hori hobeago da sartu horretik jakin egin beharko duenik, bakoitzak jakin zer egin behar duen eta norekin, ez? Baina gero ja jende sartzen denean gustu hartzen dio, ez? Eta gero oso importantea da ere, ez bakarrikan, bi irakasle edo bi heldu gela barruan. Kontuatzen bazarete, ikasleek ez dute ohiturarik ez da ere igual helduak, helduen artean euskaraz hitz egiten hori entzutea. Igual etxean ez dute entzuten, igual telebistan edo. Baina gela barruan ere, noizean behin, irakasla beraien artean euskaraz aritzea, gu hori ere oso positiboki baloratzen genuen, ez? Gurasoak. Gurasoena guretzat igual zailena da, ez? Oso zaila da, beti izaten dugu eskolako ateak ireki daiela gurasoentzat, beraekin kontatzen dugu gauza pila bat egiteko, baina egia esan da, gurasoek ere berea daukate eta normalean denbora oso gutxi daukate parte hartzeko eskolako gauzetan, ez? Orduan azken bolada honetan, bereziki oso gauza zehatzak egiten ari gara beraiekin, eta oso gauza zehatzak gainean eskatzen dizkigu, ez? Hor, azaltzen dira mendi irteerak eta ipuin lehiaketak, hor, azpimarratu dugu familiak ipuinak irakurtzen ditu eskolan, baina ez da hori bakarrikan, ez? Hau da, guk ikasturtean zehar, 3-4 momentutan, zenbait guraso, zenbait familia, ez delako guraso, aiton amonak, izebak, baita ere askotan auzoko jendearekin, euskaldunarekin, kontatzen dugu eskola barruan sartzeko eta ipuinak irakurtzeko edo bere bizipena kontatzeko erlako gauzak, ez? Da olentxero dala edo, ez? Ekartzen dugu auzoko aiton amona kontatzea bere garaian olentxeroa edo gabonak edo hori nola bizitza zituen, nola egiten zuen, ez? Horrela gauza askokin, ez? Gero azaltzen da, gelako ordezkaria, geletan sartzen, hori da guk egindako eskaintza zenbait guraso erantzun dute oso gutxi, eta hori bai da, gurekin batera, eta ez bakarrik euskara dala edo, zenbait zaiotan, matematika zaiotan, beste zaiotan, gurekin batea lan egiteko. Hau da, bi helduen presentzia gela barruan, ez? Eta hori egin dugunean, egindako balorazioa oso positiboa izan da, ez? Momentu orain arte gu genuen euskara batzordia, gero jardura batzordia, baina ikusten genuen hori oso zaila zela, eta momentu honetan dugu euskara eta jardura batzordea gauza berbera dela.
Orduan beraiek arduratzen dira, ikasturtean zehar egingo diren zenbait ekintzetaz, berai ekintza horiek antolatzen eta hoize dana, ez? Eta gero horrekin batera, bai ikusten genuen, hutsune bat zegoela herrian, ez? Hau da, umeak ostiral arte egoten dira eskolan, eta ero larun bat egandean bere etxean edo auzoan edo, eta orduan, okurritu zitzaigun eskaintza berri bat egitea, larun batetan, larun bat arratsaldetan. Ordu normalean, larun bat arratsaldetan eskola irekia dago, ordu pare bat, eta bi ordu horietan, bai, zinema euskaraz, edo jolasak, edo horrelako gauzak egiten ditugu, ez? Eta hasiera batean, ardura gurea zen, eta ja momentu honetan ardura gurasoena da, ez? Gero esaltzen dira beste ekintzak, antxete erratia, berrati egintza, tolako gauza, baina guretzat importantena da larun batetan eskola irekia. Nola, benetan hor, 40-50 ume, gure eskola dira, gutxi gara momentu honetan ditugu 400 ikasle. Eta eguneko 10 edo elkartzen dira, eta hori biltzen dira oso gustura, ez? Hori nik ere bai. Kanpokoekin harremanak. Udaletxea eta Irune duten Euskara Elkartea hor azpimarratu dugu. Udaletxea normalian ikasturtean zehar emanaldi batzuk edo antolatzen ditu ume eta gazteentzat, baina berezikik orain arte egiten zuna zen udalekuak, eta hori da solaskolas, uztailan, gero Eusken Hilabete antolatzea martxoan, eta bai dauka Euskara Baietz programa bat, normalean programa horrek subentzionatzen ditu eskolak aurkezturiko programa asko, ez? Eta egia da, oso lagungarri esaten da guretzat Euskara Baietz, hau da, Euskara Zerbitzuak martxan jarri zuen programa hau, bideratzen ditulako hain zuzen, gu martxan jarri ditugun ekintza asko, ez? Eta gero dago, duela 10 urte sorturiko ere Euskara Elkarte bat, helburu horrekin, Euskaren erabilera bultzatzeko edo, momentu horretan, 5 programa kudeatzen ditu, oso harreman estuak ditu ere eskolarekin, eta horren bitartez, saiatzen ari gara, ez bakarrekan eskola momentuan, edo eskola ordutan, baizik beraiekin batera, eskolatik kanpoan ere, zenbait gauzak antolatzen, ez bakarrekan umeentzat, baizik gazteentzat eta helduentzat ere, ez. Eta gero azaltzen da, azpimatu gai, Mugazain programa, hori da, programa berri bat, duela 2 urte hasi ginela, eta hori da, dakizunez denok, maizun maestrak zaretelako, Irun mugan dago, eta orduan bestaldean Hendaia dago, eta guk hasieratik ikusi genuen argita garbi, gure zubia euskara dela, edo euskara izan beharko zuela, ez? Eta horrela hasi ginen harremanetan bai ikastola eta zenbait eskola publikoekin, eta ikasturtean zehar, bai elkartrukeak, eta horrelako ekintzak antolatzen ditugu, ez? Eta hori da, noski, euskaraz edo euskaraz egiten dutenekin gauzatzen dugu, ez? Begiraleak, jarri ditugu denok erabiltzen dituzu, ez? Kirola egiteko, autobusean, jangelan, eta baina gu, azmerratu nahi duguna da protagonistak eta eragileak direla, ez? Esan digu Albertok, esan digute beste batzuek, eta egiten duzu, ez? Protagonistak benetan sentiarazi, beraiekin bildu, guk uste dugu hori esaten dugu, baina benetan importantea dela, beraie izatea, ze garrantzia duten, eskerrak ematea egiten duten lanagatik, egiten dutenean, eta askotan egiten dute, igual militantismo hutsa delako, eta naiz eta gurekin hitz egin gabe euskalduna baldin badira, saiatzen dira, ez? Baina bere garrantzia badu, beraiekin egotea, beraiei eskertzea, beraiei adieraztea eskolako helburuak zeintzuk diren, beraiei jakitea bat gaudela eta baloratzea nola ikusten dituzten aurrak, interes hori azaltzea eta beraiekin elkarlan hori izatea. Batzutan pistak behar dituzte, eta jakin behar dute, ez? Hor gaudela eta gertutasun hori sentitu behar dutela. Eta hemen azaldu ditugu bukatzeko, hau da eskena, osak ez dialuzatuko. Hemen azaldu dugu, aurten martzan jarri ditugun ekintzak, ez? Nahi genuen pixka bat, ahalik eta ekintza gehien, kanpoko ekintzak edo ekintza osagarriak, atseginak esateko, lehen goizean entzun dugu bezala lehenengo orduan,
Eskola ez izateko une bakarra eskaintzen dieguna, ez? Hizkuntza eta eskola lotura handia du, badakite, gela barruan egiten dutela, eta hori ja identifikatua dute. Baina esan dugu, pasilloetan, patioan, kanpoko ekintzetan, ez dute lotura hori sentitzen hainbeste, ez? Orduan, ahalik eta ekintza atsegin gehien eskaini, hori, eskolan, arratsaldetan, eguerdian eta larun batetan, euskaraz aritzeko beste modu batean bizitzeko, ez? Ekintza osagarrietan, baita ere, zuetako askok edo guztiak bezala, txangoak, aterpeak, modu atseginean euskaraz bizitzeko planteatzen ditugu. Zer ikusi dugu, aurten hainbeste eskaintza egin, eta hainbeste gehiena dira euskal kultura eta euskera, zer, esan diguna Iñigok. Modan dagoena ez da hau, osak, igual poliki joan behar gara eta hau oraindik ez da momentua. Modan dagoena zer da, justu hemen agertzen ez dena, dantza modernoa. Horretan apuntatu dira gehienak. Eta, bueno, orduan zer, euskal dantzan ez dira apuntatu eta apuntatu dira dantza modernoa. Bueno, aldaketa egin behar dugu eta benetan beraien lekuan jarri eta hori baldin bada gustukoa dutena, horretan engantzatu beharko ditugu euskerarekin eta ez da euskal dantzarekin, iritsiko da momentua. Eta batzuk joango dira gurasoek esaten dietelako, baina zer esaten dute beraiek. Bai, eske gero diskoteketan edo inauterietan eta euskal dantza zertarako nahi dugu. Erabiltzen dena da dantza modernoa. Orduan zertan apuntatzen dira horretan, bueno, txipa aldatu beharko dugu, Albertok ere esan digu lehen, ikasten ari gara eta aldaketak egin beharko ditugu ahalik eta hoberen lortzeko nahi duguna. Ia esker. Bera den, nik ez dut, hori da beste hausnarketa, baina gure ikasleak, baskoak dira, baina ez dira euskaldunak. Nik uste eskertu behar diegula sintetiko izateko egin duten ahalegina, baina segurazki zuek kuriosidadea izango duzuen aipatu duten gauzaren bat hobeto ezagutzeko eta badago kaugu tartetxo bat elkarrizketarako eta aprobetxatu dezagun. Galdera errezak, venga. Eso se va a Nik lehen esan dut, nik orain aldatu nahi dut. Biharkoa, benetan, badakit oso importantea da, baina nietzako txorra da. Oso importantea, orain aldatu nahi dut, nik orain bizi nahi dut. Eske, ni nahi zera importantea. Ez bakarrik nire ikasleak, eta nik euskeraz bizi nahi dut ere. Eta horretarako, alibidea jarri bergu ditut, zaiatzeko ere nik euskera bizitzen. Hori, gerokua eta gure semelaben semeak euskalo, jode, nordaki hori. Oin ingeles sartzen ari gidea toki guztietan, nordaki hori. Horre da bidea, bai. Gerokoa oso importantea dela, bai. Manitzako orain ere oso importantea da. Orain azten bagara aldatzen, etorkizuna desberain izango da. Pentsatzen badugu, etorkizuna etorriko dela horrela, etorkizuna ez da iritsiko. Bintzat nien nahi duen etorkizuna. Nik zuen abezain erdalduna den herri baten lanean dihar dut, hemen. Eta antzerako arazoekin topo egiten dugu, ez? Eta adibidez, iruditu zait gurasoekiko harremana nahiko landua duzuela. Ez harreman hori gurasoek eta irakasleena baizik eta gurasoek gelara sartzeko bide hori. Nola egiten duzue hautaketa, hurbilketa lana hautatzea euskalduna izatean? Guraso edo izeko edo etxe inguruko zenide arte horretatik ipuina kontatzera etor daitezen, ez dakiz zein ekintzetan parte har dezaten. Aukerak ikusten ditugu bideo hori jorratu nahiko genuke horretan ari gara. Ez dugu oso garbi ikusten nola egin, nola beteko hautaketa eta hurbilketa lan hori. Emango bazenute azalpen txikitxo bat. Nik eskola honetan 18 urte dara matzat. Ordune, auzoko jende guztia, ez guztia, jende asko ezagutzen dut. Eta ezagutzen dudanez, badakit nortxo dira euskaldunak, nortxok ez dira euskaldunak. Baina lehenengo pausua beti izaten da kontatzea gelako gurasoekin. Gero badaude batzuk, nola zaten da, inkondizionales, horiek urtero prest daudenak parte hartzeko edo hori, ez?
Ikasturtean zehar egiten duguna hori erresa da. Sasaiena da gela barruan sartzea irakasleekin aritzeko beste gauza bat egiten. Baina hori zaila da, alde betikan, zenbait guraso ez dutelako bere burua ikusten, baina baita zenbait irakasleek ez dutelako gurasoen burua hori ikusten. Hori izaten da zailena, ez? Baina, horrekin batea esan behar da, guk aspaldian daramagu aldarrikatzen gure eskola guztion eskola dela, benetako guztion eskola eta eskola irekia, eta horretarako kontatu berritxugula ez bakarrikan bertako giza baliabideekin, baizik kanpoko baliabideekin ere, ez? Eta bai auzoko jendea, edo ikasle hoiak, edo monitoreak, edo horrela, ez? Eta, zaila da, baina zaila da, hastia, gero, gurasoak behaien artean harremana dituzte, eta bata besteari kontatzen dio, ez? Eta orduan urtero, jende gehiago prest dago. Orduan, ez dizut esango, 100 guraso direla. Gu normalean urtean zehar, 30, 40 guraso de familiekin kontatzen dugu, ez? Baina, bidean gaude. Ez dira asko, ez. Nik esango nizuke da, gertu egotea, beraiek gu gertu gaudela sentitzea, eta esatea gauza sinpleak direla. Bestea da irakasleekin kontatzea, zen askotan eskaintza egiten diego zuzendaritzatik eta hizkuntza normalkuntza taldetik eta irakasle guztiak ez daude pres, edo oso pres daude adibide oso sinplea. Lehenengo zikloan lanbideak lantzen duzenean, hor hasi dira batzu, bonberoa zultzaia den bat ekartzen bere lana kontatzeko, edo erizaina. Hori ez da, erresago da guraso batentzat bere lanaren zer den eta horrela jantzita etortzea, umeentzat oso polita da, oso erakargarria eta bizitzen dute. Eta irakaslearentzat igual ez da hain gogorra horretara hurbiltzea aita bat, eta ez, esperimentu batean aritzeko, edo gauzak eta gauza daude, ez? Edo irakurketa bat egiteko, liburuaren astea egiten dugunean, aste batean, hor etortzen dira guraso arruntak edo adituak direnak, edo irakaslea direnak, edo nahi dutelako. Eta gero bestetik esango nizuke ez dakita gurainekoen entzun zenun atzo, ados nengoen beraiekin, asko zerrezago da txikien gurasoekin kontatzea, aurrezkuntzan daudenean, etortzen dira. Gurasoen bileretara etortzen dira, ia guztiak. Eta ja 5. 6. mailan DBH-en gurasoak ez dira etortzen. Bakarkako bileretan bai, baina bilera orokorretan ez. Eta gero da, irakaslearen lana ere, bakarkako bileretan jakitea. Aita honek horrelako gauzak ditu edo mundu honetan dabil. Eta orduan aldiot eskaini edo eskatu edo orduan da lana poliki-poliki egitea eta gertutasun horrekin. Nik, zehaztu alduzu apurtzua gehiago hori birakaslea gelan sartzea haien artean hitz egiteko eta hori? Mintzalagun, bai. Mintzak, hitzak esaten du, ez? Mintzatzeko sartzen dira. Orduan saio horretan gauza ezberdinak egiten dira. Da, hizkuntza saio bat, baina beste modu batean planifikatuta. Tutoreak planifikatu behar du gauza atseginak egiteko. Izan daiteke talde batek igual egiten du, irakasle bakoitza programatzen du modu ezberdinan, ez? Baina adibidez, niz hartutako gela batean. Batzu daude pelikulak asmatzen joku horrela, joku horretan, beste batzu daude maijolas batean, beste talde bat dago ordenagailuarekin txisteak ikusten eta kontatzen gero bioiek bestei, orduan talde txikietan daude eta gauza ezberdinak egiten. Irakaslea daude, beraien artean edo talde batekin antzesten daudenak, edo talde batean, gero beste taldean, programatzea da. Ados jartzea eta bilatzea zer ematen duen aukera gehiago hitz egiteko aurrak, ekintzak bilatzea eta aldatzen joatea ere, bai, claro. Hori, importantea da, nik ez den moda edo ez moda, guai, ez guai, lehen entzun duguna, ez? Baina benetan, zenbat denbora daukate gure ikasleek gela barruan hitz egiteko. Ni badakit, metodologian arabera, gehiago gutxiago dute, baina eskaskotan da galdea erantzuna, ez? Orduan, erreflexioa oso simplea da, ez? Gure ikaslei espadiegu aukerarik ematen gela barruan hitz egiteko, nola demontre lortuko dugun, gelatik atera bezain pronto, euskara hitz egitea, gela barruan ez dute ez da hitz egiten, ez? Orduan hori da, askotasunari beste garrantzi bat ematea, ez? Idaztearena, eta hori, oso ondo dago, ez? Askotasunari ere, hori eman behar dugun garrantzia, ez? Eta horretarako antolatu. Lehen Mariak esatzen moduan,
barlo guztietan edo eginetan, bantzatzen nola egin deteken hori, baina gero ere, astean behin edo, mintza laguna figura horrekin, beste heldu batekin gela barruan. Metodologiak ere zerikusi handia daukagu, ikaskomunitateen filosofiarekin gabiltza aspalditik, eta gogoarekin esartzeko gure ikastetxean ikusten dugulako gehien bat metodologia aldetik oso aktiboa eta benetan hitz egiteko ematen duena, baina ez dugu lortu, gure ikastetxean ez dugu asmatu, ez genuen asmatu bere momentuan nola aurkeztu proiektu horretan zarrera, eta naiz eta ez lortu, guztien implikazioa behar delako horrelako proiektuan sartzeko, ez dakit hemengo eskolaren batek ezagutzen duen edo dagoen, ez genuen lortu, baina naiz eta ez lortu ikaskomunitate bat izatea berez, programan formalki, gure kuinak edo sartzen joan gara. Mintza laguna, elkarlana, jolas kooperatiboak, eta orduan, erabiltzen ditugu teknikak, ez? Naiz eta gu sentitzen gara ikaskomunitateak, eta sentitzen gara naiz eta proiektuan edo programan ez hartu. Batzutan lortzen ez dugunean, euskararekin bezala esaten dugu, ez dugu lortzen, eta kanpoan lortuko dute, eta beste agenteen garrantzia asko handiagoa da, atsegina delako gurea baino ez. Gurea ere hor dago, eta oso importantea gara, eta sentitu behar dugu benetan gure garrantzia hor dagola. Honekin bezala, guk ikusi dugu ikaskomunitateen filosofian metodologia bat oso eraginkorra dena, saiatzen ari gara horrela sartzen, pizkat modu izkutu kakotzen artean bezala, baina hori gara pizkanaka eta pazientziaz ari gara lortzen. Jendea gero, probatu ezkero, konten dago. Bai, eta etorkinen arloa zelan, txikitan etortzen badira, horreko oso erraz euskalduntzen, edo, badoaz, ez da, baina ez dakizuen kasua den, eta hor 5. maila, 6. mailan heltzen badira, arlo hori badakizu ez zer? Bai, gertatu zaigu, etorri dira, eta, kostata, baina gure aleginak egin ditugu, ez? Badibidez, duela 2 urte izan genuen txinatar bat, 6. mailan etorri zan, eta ezekien, ez komunikatzeko, eta horri izan genitun gu deredukoa gara, baina gure tirabirak izan genituen, ez? Euskera bakarrik, gaztelera eta euskera, pertsonen baitan dago ere bai, segun eta ze etorkina zen, zaten dugunean 6. mailan, eta baino segun eta zein umea zen, izan genitu ni aldi berean txinatarra eta poloniarra da, ez? Poloniar bat. Txinatarrarekin 6. mailan lortu genuen minimo bat, euskeraz lortzen zuen, gurtzea, eta zen etorri zen urtarrian, orduan, gelan zegoen, baino gelatik kanpo ere ateratzen genuen, zen komunikatzeko gaitasuna zen ezerrezia, ez? Eta berarekin lortu genuen euskeraz oso gutxi izan zen, baina zerbait izan zen. Eta landu genuen ere bai gaztelera zen behar ikusten genuen kalean ibiltzeko gero gure zea egin dugu eta igual damutu gara, ez? Eta beste reflexio batean gauden, igual gaztelera ari gara pentsatzen kalean jasoko du lehenago edo beranduago, eta benetan euskera bakarrik eman behar dugula, baina momentu hartan lehenengoa zen, eta gogorra egiten zitzaigun bakarrik euskeraz irakastea. Poloniarrarekin adibidez, etorri zen aldi berean iaia, eta aritu ginen euskeraz, eta gai da gaur egun, ikasturte batean, gai izan da euskaraz komunikatzeko minimoekin. Orduan, ezin da orokorrean izan zen, ikasleen baitan ere badago, segun eta nolakoa diren, eta noiz etortzen diren, zen, klaro, 6. mailan, eta urtarrian, esaten duzu, urtarrian edo beranduago izan zen, esaten duzu, honek isa joa, eta poloniarrarekin berriz, 5. mailan zen, eta, kurtzo bukatu zenean, dena geunden, zelorpenak, inmersio total egin zuen, eta kalean ikasi zuen gaztelera. Hori da, polemikarako beste gai bat. Bai. Eta hori, oso gogorra dela, gogorra, egiten den interpretazioa. Duela 50 urte etorri ziren etorkinek, etxuten aukerik izan euskara ikasteko.
Eta denok erdaldun bihurtu ginen. Orain etortzen diren etorkinek aukera daukate euskara ikasteko. Baina ez badugu erabiltzen. Ez dudala aurpegi biko galdera edo komentarioek egin nahi, baina hor ordenagailuan dana erderaz dago. Eta nik ez dakit ordenagailu hori zuena den, ze zuena bada kritikarik ez. Baina, klaro, nik hori erderaz ikustean, pues ez naiz ondo sentitzen. Eta lehengo gunean zegoen euskeraz, ez dakik atzo eta hori. Baina, nik esan nahi dudana, gero guk bete behar dugula kriston lana institututan eta zentrutan, eta ikusten dugu, ni hori esaten dut hemen, zemen nire gainean dauzen batzuk, esan dezaekete goian dauzenei, guri ez eskatzeko goitikan etorri behar diren gauzak guk egitea. Eta adibidez, tresna hori oso garrantzizkoa da. Eta oso erakargarria da ikaslentzat, eta guk hainbat zentrutan dauzkagu gauzak erderaz, eta guk esan behar diogu, betxu, orentxe zabaldu artxibo, abrir, eta gero egizu hori. Hori tresna horiek haiek ze pentsako dute, ze pentsatu dute. Bai, hau da gauza lehen esan dudan bezala, gauza romantiko bat, porque benetan importantea da, edo erderaz ikasiko dut, eta gero barruan nagoenean ingelesa ere ikasi beharko dut. Orduan, hor, detailetxo horiek, gero hori lotu dezakegu aurrekoan esan duenarekin, gauzak erakargarria izatea, baina hau, haientzat erakargarria da, artxibo, edizion, ber, insertar, eta horiek. Eta euskeraz izateko aukera ere badugu, baina honelako leku batean, esan behar dut, askoz hobeto dagoela. Hau, inoiz baino hobeto, oraindik gauz asko daudela, baina detailetxo horiek zergatik gero guk egin behar dugu. Goitikan bialtzen dizkigute gaizki, eta dirutza gastata dago, bueno, kitatute, esaten du, ni oso gaizki, hori alperrikakoa. Eta gero guk egin behar dugu zentrutan, enagoraz. Kritika bada, ez zuei, bezik eta hemen dagoen egoerari, eta ez dut erantzunik entzun nahi. Hau esana dago, eta kitxo, ez dut aizer entzun. A ber, ni ados nago esaten dezunarekin, bakarrik esplikazio bat, atzo beste ordenagailu bat zegoen ondatu intzan, eta gaur utzi egin digute ordenagailu hau. Besteik ez. Uste, beste aretotan egon dien ordenagailu, eta hain zuzen ere denek sinesten degulako importante dela. Gertatzeana, bai, eta adibide horretan, kontraesan horretan askotan erortzen geha, eta ondo dago kontraesan horiek ikustaraztea. Kasu honetan, esplikazio errexea genuenez, eman egin dugu. Familia, ingurua, kalea eta ordenagailua. Erakurteza egun euskera. Gaitasuna daukate 2, 3, 4 eta 5 hizkuntza alde batean ikasteko. Guk ez daukaguna.